I wake up, well I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. Lehenengo, txakurraren gorputza egiteko, horri karratu bat hartu eta izkina bat beste muturreko izkinarekin ondo elkartuz tolestu behar dugu. Orain, hankak egingo ditugu. Horretarako ezkerraldeko aldea, pare bat zentimetro edo tolestuko dugu. Jarraian, atal hori zabaldu eta ezkerrean gelditzen den punta barrurantz sartu eta tolestu egin behar dugu. Segituan, buztanari helduko diogu. Hori egiteko, beste aldeko izkina ezkerrerantz ondo tolestu behar dugu, triangelu bat sortuz. Gero, triangelu horren izkina berriro tolestu behar dugu kanporantz eta segituan destolestu behar da. Jarraian, triangeluak egindako marketatik irudiaren barrurantz sartu behar duzu. Izkinatxoa kanpoan utzita. Hurrengo pausua burua egitea da. Horretarako, beste papera hartu eta betiko moduan erditik tolestu behar dugu. Behin tolestuta, izkina handiaren goiko papera goruntza tolestu behar dugu. Belarriak egiteko alboetako. Izkinak barrurantz tolestu behar ditugu bi alditan. Lehendabizikoa gutxi izkinatxo bat eta bigarrenean pixka bat gehiago. Badugu burua ere. Bukatzeko bi atalak lotuko ditugu, gorputzari goiko aldean kola emanez. Jartzen diogu burua eta badugu. Baina zeozer falta zaiozta. Sudurra eta begitxoak marrastu eta listo. Badugu papiroflexiaz egindako txakurtxoa.